Ostiralean Olaia Intziarte Gernikako Lizeo Antzokian izango da. 2025ean kaleratutako bere azken diskoa da Zerrautsa. Bertan, bere barne mundu bizterala arakatzen du. Artista nafarraren kontzertua Gernikako Lekuek 2026ko jaialdiaren baitan antolatutako ekitaldietako bat da. Kutxa Fundazioak Euskal Testuinguruarekin lotutako ibilbide sendoa duten emakume artisten lana ikusarazi eta berrirakurketa bat proposatu nahi du. Helburu horrekin proiektu honek Elena Asinsen obra aztertzen du. Haren pentsamendua gidatzen duten 3 ardatzetan oinarrituta: egitura, espazioa, denbora. Es que como trabajo con el tiempo, ha dicho Maide, quería haceros conscientes del tiempo que pasa. Erresonantziak EITBren eta Artium Museoaren arteko lankidetzaren emaitza da. Ekimen honen helburua euskal artista garaikideen lanak publiko zabalera edatzea da. Proiektu honen lehen emaitza bihar aurkeztuko da Artiumen, Maripuri Herrero eta Esther Ferrer artistei buruz egindako dokumentalak. 2 filmak Primeran plataforman egongo dira ikusgai. Hondarribiako Itsas Etxea Auditoriumak Zimasub itsaspeko zinemaldia hartuko du 3 egunez. Jaialdi honek publikoa informatu, sentsibilizatu eta hunkitu nahi du. Itsasoen edertasuna zein haiek mehatxatzen dituzten errealitateak erakutsiz. Besteak beste, Sonja Bader zuzendariaren Norway Welcome to the Darkness eta Marco eta Andrea Spinelliren Shark Parade filmak proiektatuko dira. Javi Elortegik zuzendutako Gatibua gure esanbarik dokumentalak taldearen azken agur bira jasotzen du, kontzertuak eta une intimoagoak uztartuz. 25 urteko ibilbidearen ondoren, taldearen azken etapa erretratatzen du. Estreinaldia bihar izango da BBK Aretoan eta ondoren Primeran plataforman egongo da ikusgai. Kulturplanik onenak EITBren eskutik.